Baina, ia, gaur dugu laugarren saioa guraso formazio planean. Beti ere eskatu diogu Lurdesi, nola akonpainatu gure seme-alabei 21. mende honetan. Tokatu zaien bizitzea, ez? Orduan, Lourdes Otermin dugu, gure eskaera gustu handiz hartu du. Bea psikologoa da, psikoterapian aritzen da, urte asko da mazkin, eta jarraitzen du. Bai txikiekin, bai gazteekin, da bai nerabeekin. Baita helduekin ere. Orduan, berari eskaeren genion, eta egia da oso eskertu behar dugu, onartu izateaz, ez da hain erresa aurkitzea norbait lan hauek egin ahal izateko. Beraz, eskerrik asko eta nahi duzuenen. Gero esan du bezala, eskaera izan da nola akonpainatu gure seme-alabei 21. mende hasiera honetan. Egia da, oso egoera latza bizitzen ari gara, momentu honetan ez, aldaketa handiak datoz eta bizitzen ari gara, orduan nola egokitu momentu honetan bizitzara, ez? Orduan, zer behar, hasieran, irakurriko dizuet olerki bat, niretzat oso esanguritxoa dela, ez? Da, pixkat ontikan aldeatuko nintzateke, plana izango nintzateke. Nik hasieran, oinarri, ez dakit teorikoak, edo niri bitepin balio dizkitenak ulertzeko ziklismoa, eta gero elkarrizketa izango luke, importantena delako, ea zuek ze kezkak, ze galderak dauzkazuen zuen buruan, ez? Eta orduan, hori despertuko nizueke, gero, bigarrengo zapian, hortaz zuek ere parte hartzea. Nik uste hau oso importantea dira. Adibidez, horrelako hortikan ere hasi daitezke ez. Aldaketa bat izateko, edo bai barruan eta bai gizartean, aldaketa bat sortzeko behar duguna da pentsamentua, denbora, elkarrizketa ez da bai da, diskursioa, eta desakordoak ere. Horrek uste, horrekin funtzionatu behar begula, nahi badugu zerbait aldatu. Ez da dena horrela baizik eta aldakorra da, eta denbora guztian pentsamentu aurki behar dugu arazoak konpontzeko. Baina hortarako, nola, gero, ikostekoan gara hori nola garatzen den. Bestela da, zuk esaten duzu, baina hori zer, ez? Horrezki hau da, erderaz da, raíces, el título. Los niños necesitan tener raíces. Para lograrlo, tienen que poder mirar el cielo, encaramarse al árbol de la imaginación, apresar pájaros en su vuelo, ver de muy cerca ese gran azul del cielo, devorar esa inmensa luz que necesita. Los árboles han de tener fuertes ramas para sostener los niños que se encaraman. De ahí nacen las raíces de los niños. Solo así pueden crecer. La auténtica dignidad del árbol reside en sus raíces. Hau da, hortikan, zer esan nahi du. Hitz egiten dut zuaitzetaz, zertaz hitz egiten nahi da gurasoak, ez? Eta zer beharrezkoa den aurrera joateko eta azitzeko ume batzuk imaginazioa behar dutela. Baina gurasoak sendoak esaten du, sustraiak dira importantena. Eta gurasoak dira ume batek dauzkan sustraiak. Eta hortikan abiatu ditezke mundura. Hori bizkat horrela sarrera bezala, eta gero, zer galdera, zer behar da guraso izateko?
dirudi, edozein esaten du. Hori izan bari bada guraso, zergatik anez. Hau oso, nik uste, gauza hauek oso serioski hartu behar ditugula. Aurreneko gauza, guraso izateko, gure haurtzaroa alde batea utzi behar dago. Eta esan, agur haurtzara. Begira, hau, ez dakit, nik oso zinezalea naiz, eta ondala gutxi jarri zuten zinementan Bergmanen dokumental bat. Zuek oso gazteak zarete, igual ez duzu Bergman ezagutzen. Eta bere seme batek esaten zuen, nire aitak beti begiratzen zuen bere haurtzarotaz, eta gu ez gaitu zaindu. Nire horrek impresionatu nintzida. Eta egia da, gizon honek beti begiratzen zuen bere haurtzarotaz. Eta hor zogot da, lekitepeko. Eta zaukama berak sortutako. Andre, askokin eukizitu numeak, ez? Bere aktorezakin eukitzen zuen numea, eta ikusten zuenean aktoreza hori bere zateukizuela, umeak hor konpon gaiantoan, ez? Orduan, hau oso importantea da. Dauzkagunean, umeak gure haurtzara utzi behar dugu, eta zentratu behar dugu, eta zer baita, zer behar da baita ere. Behar da, responsabilidadea. Niri ditzau asko gustatzen zen. Responsabilidadea. Zer responsabilidadea? Haurena, norberarena, nire buruarekin responsablea naiz. Eta baita ere, besteak ere kontuan hartu behar ditut. Eta baita ere, une bat, bikote batek erabakitzen dunean, une bat egitzea, pentsatu behar du, zelako responsabilidadea datorkion. Eta baita ere, aurreko bizitza, ez dura inoiz bizituko. Une batek, beste bizi modu bat eskatzen dizulako. Batzutan, gertatzen zailuna da, hori ere esaten dugu, esaten da, unean gogitu behar da gure bizitza. Hori ez da egokia unearentzat. Unearentzat egokia da gurasoak egokitzea bere ritmora, bere bizitzara. Eta hau, eta zen izango litzateke familia baten funtzioa. Kosten badakizue, fizikoki zaintzea, emozionalki ere zaintzea, eta sozialki ez, etxetik nola laguntzen dugu mundura ateratzen. Baina etxean, ez badugu ondo zaindu hasieran oinarri horiek, zailago egingo zailo une bati mundura ateratzea. Orduan, nola lagundu behar dugun hori. Eta oinarriak, eta etxean jasotzen dut. Eta zela, gu nola egon gera nume horrekin, orduan joango da, nire hau mundura, zer lago, edo hau lago, edo, baina hasieran beti porzentai oso handia gurasen responsabilidadea da. Egia da, eta hori ikusi duzue, gurasak zarete, eta ikusi izan duzue, ume jaiotzen denean, berak ez diren berdinak. Batzuk, nik esaten duzu, pasta hona daukan benek, edo beste batzutan madalenia, zelan, eta gainera residentzien ere esaten dute, hori lanak emango bizkizu, honek. Orduan, hortik ere ikusten dugu. Horrek zer esan nahi? Batzuk, jaiotzetik eta hori genetikoa esaten dute dena, tolerancia a la frustración. Batzuk, gaitasuna daukate, toleratzeko ez bazailo berehala ematen zerbait. Enkamio beste batzuk, denak eman barzari. Orduan, hau zer da? Hauek dira, gainera, usteet hor nonbait korbek emanionez, zer importantea den mundu honetan egoteko behar elementa hauek direla. Toleratzea frustrazioa, itxoiteko gaitasuna eta esfortza. Hauek ez baditugu lantzen, edo ez baditugu, ume petral bat, jaiotzetik ume petral bat etortzen gari da, guk guraso bezala lagundu behar diogu hori
aliviatzen edo, saiatu aurrera ulertzen, eta orduan lagundu behar zaio poliki hori hobeto eramaten. Bestela, esaten dizuet, orain helduak zarete, helduak naiz ni, eta ikusten dugu, ze zaila egiten zegoen bizitzean, ez badugu ondo kudeatzen frustrazioa, ez badugu gaitasunen txegiteko, eta ez badauka, eta esfuertzua, kostatzen bazaigu, esfuertzo bat egitea, lan egiteko, edo umeak zentzeko, edo, hori beharrezkoa dugu mundu altan egoteko. Ikusten denak ezagutuko dituzu, batzuk, berea da, esplikatu egiten direla, eta den abandonatzen duten, eta joan egiten direla eta horrela. Eta, ez baditugu gauza hauek ondo zaintzen, gero joak etortzen dira. Horrek etortzen garen zait burura, esan bizet, zen ezabean ezera, eta lehman ikusten Joker. Jokerren oso ondo ikusten da. Nire atentzio ikusi da, zer jende bota jaten zen, zegoen saran, ez? Eta esan, eta gero, pelikula ikusterakoan, niri zura oso interesantea, ez da politia, oso interesantea ikusten zera, oso ondo ikusten delako ume bat, kikita. Ez baduzu ondo zaintzen, zer gertatzen. Osa, harrigarria da. Ume hau, gezurretan bizitu zen, beti, es berak esaten zuen, yo no existo, nadie me ve, yo no sé. A mí me dijeron que había venido a este mundo para hacer reír a los demás, esaten zuen. Orduan, ez zioten lagundu bera izaten. Eta, yo no existo, eta nola, ezekin nondikan zitorren, eta, bera, orain entzak zer burura nondikan zitorren, eta irakorko izuet beste olerki bat oso ondo ikusten delako. El titula da Teofilo. Chiquillo, ven aquí. ¿Y tú de dónde eres? De mi madre y de mi padre. ¿De dónde vienes, mi niño? De mi madre y de mi padre. Escucha, ¿y dónde vas? Con mi madre y con mi padre. Si ya se fueron, chicuelo, qué penita. Sí que están. Voy al abrigo de su ausencia, que tengo frío, mucho frío. Ve para allá, chaval. Hor ikusten da, ez importantea den oraintxe esan dizuten hori. Gurasoak identitatea eman behar dio ume bati. Bestela, ez du jateko, zein den, nortez bere guraso, zein de berama, zein de beraita zen. Hor, ume bati eman behar dioia kokapena mundu ontan. Eta horrela egin ez, eta gero, saiatuz, umea, hori betirako da, eta baita ere harremanetako. Saiatu behar dugu, txikiak direnean gehiago, saiatu behar dugu, esfuertzu bat egin behar dugu ulertzeko. Eta zentzuk izango lirateke ulertzeko nola egin da, nola, zer ulertu behar da, ez? Gurasoen funtzio nagusina da, nahi gabeak eutxi, pentsatu, maitatu eta itxaropena sortu. Begira, ez importantea diren lau elementu hauek. Eta zer da nahi gabea? Nahi gabea, claro, tiketan izaten da, zerbait sentitzen dela, eta gozea, edo bakardadea, edo horrelako batzak, eta batzutan, ume bat tiki bat hartzen duzu nabezutan, eta lasaitu egiten da. Horrek esan du, besoke behar zitu, bakardadea sentitzen zuen, eta orduan horrein sentitzen da, norbaitek eusten dira. Ja, zuen umeak, adina hontan, ez? Adina hontan, gira da, garapenean, 7 urtetik 11 urtetara, nahiko balituak gaudela. Eguneak, ez? Normalki. Baina, hori beti abertzen dira. Tripako guinak, buroko guinak, horrek zer esan dut. Horren atzean zer gai dagoela.
Ume batek, egun batean, buruko mina bali marra, ez da, ez da, baina nahiko maiz bali badauka buruko mina, edo nahiko maiz bali badauka tripako mina, planteatu behar da, a ber, hori zer gertatzen da izan. Eta hori pentsatzen jarri behar da, hortaz. A ber, zer dela eta gertatzen zaio honi, nik zer egin dezaket egoera honekin, eta hitza. Zer importantea den hitza, ez? Hitza da humanizatzen gaituena. Batzutan, ze gutxi hitz egiten dugu, ez? Hitz egiten dugu, eta hain dira batzutan hitz egiten dugu modua, niri gogorra egiten zen. Imperatiboan hitz egiten dugulako. Tori, ekarri, jaso, horrela, gutxura hori daukau. Eta ordu nik beti izaten behar, ordu jaso, zerbait jaso da dut. Zuk izaten dira zolako, ordu zer importantea den, zerbait esaten zailenean, pentsatzea, gu lagundu egin behar egula mundu honetan bizitzen, eta zer importantea den ordena, adibidez, bestela, desordenak zuek adibidez etxean, traslado batean da horrela, zer gertatzen zaitu, bizitu baduzu horrelako zerbait, zer bizitu duzu, erotu, batzutan esatzen duzu, erotu, eta ez dakimen badu gauzak, zer honena. Hori, gertatzen zaila ere, umei. Ez badago orden bat, ez badaude rutina batzuk, nina galdu dute. Ordu, zer importantea den, rutina batzuk egotea, baina rutinak zentzurunak, hobeda. Rutina gutxi batzuk eukitzea, baina beti horrela dena, horrek ematen diolako umeari ziurtatea, esaten du, ni badakit honen atzean zer bat hori. Baina ez zaila esan beharen beste bat, igual, gaua izaten dira gogorrenak, ez, gaua izak, ez? Bero eskolara ikartzen dira, baina eskolara joan arte, ez, batzutan ze gogorra izaten den, ez? Umeak ez dira jantzinak ezak zer, eta oso nerviosa jartzen gara, baina daukagu ordua, eta gero lanera joan beharra, eta oso nago ez tozan behar orduan, hori nola kudeatu, ez? Hori nola kudeatu, ez? Egia da, eskolara joan bat dutela, egia da, baina baliabide batzuk eskaini behar nizkiogu umeari. Eta importantena gu gara. Gu nola kudeatzen dugun egoera hori. Gu jartzen gara historikak. Batzutan normala da, perfekzioa ez da existitzen. Baina saiatu behar dugu, hobetan egiten, gure bete behar horiek. Baina perfekzioa aztu, hori ez da. Nik esaten dugu. Eta orduan, nola buruan, nola estrukturatu guk gure denbora umek daukagun, gure denbora umekin daukagun denbora hori. Eta nola lagundu, denbora barneratzen. Denbora barneratzea elementu zaikenetako gara. Eta ikusten da, dugu ez batzutan, pertsonak ezak zenbat urtekoak, berandu biltzen direla beti, inoiz ez direla puntualak. Orduan horrek zer esan nahi du? Horrek esan nahi du, oraindik denbora ez dutela barneratu. Eta orduan galduta daude. Zergatik ez dute barneratu, nire joan galitzatke, txikita. Inork ez dira lagundu hori ondo estrukturatzen denboraren. Eta orduan ez du ikasi. Eta gero, igual, konturatzen zara, nire oso bagari, ni ere horietako bat nintzen, beti berandu nintzen, trenak hartu ditunik, institutoren joterakoan, nire horretik joten ziren. Eta, hemen, ikastolan, urtepila, taller batekin denuen nireneketanik, goiko mailako behin, eta denbora atera zen. Eta orduzkeoz, lan egin genuen, baina niri ere oso etorri zitzaidan. Orduzkeoz, saiatzen naiz, puntualei naiz bate batzutan, flexibilidade batekin, baina zen importantea den. Eta bat izo ze atera zen orduan, errespetua. Berandu egitzea, zela bestea,
kontuan izartzea, eta errespetu falta bat zela. Nahi, reflexioak, ikutu ginen du, eta orduz, gehoz, kandu ez, aldatu dintek, nire jarrera. Baina begira, reflexio, lehen esan dugu, aldaketa bat izateko, pentsamentoa, denbora, ez da bai da, eta akordioak edo desakordioak, ez? Horrek balio du, bizitza osoan kontuan hartzeko, ez? Zerbait nahi badugu aldatu, batzutan esaten gurasoak, eta horrela, bai, nik hori egin dut, eta ez da ezer aldatzen. Eta hori eskin berriozu. Aldaketak ez dira etortzen berehala. Baina zu jarraitzen baduzu, jarrera hortan, saiatzen bazara pentsatzen, saiatzen bazara ulertzen, hori aldatzen joango da. Umea sentitzen denean, zu saiatzen zara da, bera ulertzen, jarrera ere aldatzen joan. Oso importantea da, hartzea, eta batzutan adik nota, esaten duzu jo, zerbait nabaritzen dizut, daukezulako asarra urpegia, baina ez dakit zer gertatzen zaizu. Eta batzutan, hori gertatzen da, ez? Hori galdetuta, agian umea hasten dela zerbait esaten. Zer da, lehen aipatu dut, nahi da behar ustea, jarritzeko bizka bat, ez dela izalde dutenez, gero dela pentsatzea, zerbait, hori egitea, galdera egitea, jara pentsatzea. Galdetzea hone bati, horrela ikusten zaitut, eta ez dakit zer gertatzen zaizu, hitza dauka, eta orduan igual, konektatu egiten du, berak sentitzen du horrekin, eta esan egiten du. Gero, bestea da maitasuna. Nik merume asko maite dut. Eta zuretzaz da maitatzen. Niri oso ondo etorri zitzaidan, hori seminario batean horrekin. Kezkatuta joan nintzen, liburu batean, irakurri nolako, esaten zuen, a los pacientes hay que quererlos. Esaten. Eta ordu joan nintzenean seminariora galdetu ginen direni. Hau kezkau daukat, hau zer, esan zuen, elaktomodoso. Eta izugarri gustatu zitzaidan. Eta horrek izugarri lagundu zidan ikusteko. Zer da elaktomodoso? Disponibilidad, escucha, reconocimiento, validez y respeto. Hori hartu nun eta nerea egin nuen. Orduzkeoz, batzuk ezagutzen nautenak, entzun izan du diate. Hau niretzat bihurtu zen oso importantea. Gainera oso erraixa da, agian, oso erraixa da gero ikusteko. Nik ume hau maite dut. Eta esaten duzu, nik disponibilidadea eskaintzen diot ume hori. Entzuten diot. Errekonozitzen dut, gizaki bat dela, nik ekarri dudala, guk ekarri dugula, munduen tara behin, bera gizaki bat dela. Eta adina honetan, gainera, ume bat, bera da, hasieran behar gaitu izateko eta izintzeko, zuen adinean, bera da, eta hau disponibilidadea, entzun egin batzai, rekonozitu, balidatu. Zer kostatzen zaigun batzutan, eta hori baita ere baliagarria da bikotearentzat, harremanen, duzin harremanetako, balidatu. Zenbat batzutan, zer esaten dugu uste dugu, zuk ezakizu zer, zer guztak horrelako, eta ume bati baita ere. Orduan, hau oso, nola, gero esaten da, ez da autoestima oso bajoa dauka, eta zergatik irutzen zentzutakala. Ez dakit, hori izanik gauza bat. Guk ez, ume bati ez badiogu balidatzen, egiten duena, orduan, igual, esango dut, nik egiten duen gauza guztiak ez dira importantea. Nire gurasoak dena dakite, baina nik ez dakit zer. Ume bat, ez dakit, ikusi duzuen jarri, guraso izaten, umeak erakusten digut. Azten geranean, ume bat ekartzen dugunean mundura, zaki guztar behar hori, esperientzia hori, aurrenikoakin, gero bigarrenak eta horrela bazkazuenak, esperientzia bat, baina azkera, idea, zer da? Eta ordu, jaten zara, poliki,
ikasten eta umeak erakusten dizu ere. Zer behar duen, zu irik hori mazaude, saiatzen zara ulertzen eta horrela poliki. Eta gero ja handiak egiten direnean, batzutan, ikusten duzu zelako ekarpenak egiten dizkizuen zure umeak, eta duzu, ez dakizen muguetan egiten dizkizun zu, eta hori izango litzateke ere helburua, guraso batzuen helburua. Ume bat ekartzen dugu mundura, laguntzen diogu azten, mundu honetan egoten, baliabideak garatzen, eta gero bakarrik joan dedila mundura, eta nola kudeatzen duen bere bizitza. Importantena hori da. Umei lagundu behar diogu, handiak izaten dira, proiektu bat, eta baina, bere baliabideak erabiltzen munduan bizituko duen egoera horiek ondo kudeatzen. Ez begirak izte. Claro, zer gertaliteke, nahi gabe ere ipatu dizuen megadeak. Nahi gabe, aurrean zer egin dezakegu. Lehen esan duten bezala, hartu eta aztertu, eta esan, honekin zer egin dezake, baina batzutan zer egiten dugu, eta umei ere askotan esaten zaie. Hori ez da ezer, hartu. Zer eredu ematen ari gara hori izaterakoan. Ez da ezer, ez zerretortatu da. Erortzen direnean adibidez, ez? Esatu bat dugu, ez negarek egin, hori txorgeri bat da. Hori esatu bat dugu ume bati, zer erakusten ari gara? Erakusten ari gara da, gertatzen zaizun horrekin, begiak itxi eta ospa. Ez da importantea. Erortzen badin bada, momentu hortan, hartu egin behar da egoera hori, eta berarekin akompainatu eta esan, horretz gertatu da, saiatu, berarekin egoten, eta kikitan, horrein jazai esaten, edo 10 urteko jazai esaten, gure esana. Baina, kikigoa zirenean, goatzen zareten, ez gure esana, gaur ez bada sentatzen, bihar sentatuko da. Eta homeak lasaitu egiten ziren. Hori bera, baina, horrein, zerbait gertatzen da zaie, entzun, jaso, eta berarekin pentsatu, galderak eginez, galderak egitea da pentsatzea, Sokratesek ez galten zuen, pensar esatu ze preguntas. Orduan, galdetu eta pensaraz. Ez eman dena, batzutan, gurasok hori daukagu, ez? Ez diogula laguntzen umei pentsatzen daizketa, gure pentsamentoak jartzen dizkegu. Bai, ezketzen dira, edo gure mezuak, ez? Esan, bai, hau egin behar duzu, gero ez dakzer, gero ez. Lasai, galdetu. Eta esaten da, mila handiz esan diote eta ez du ezer egiten. Normala, zure burua erabiltzen du, berean erabili ordaz, galdetu jozu. Txeko gauetan, gauetan. Hortzak erbitu ez dakiz zerrak zen, pijana jantzen. Zerbatik entziko zuen aldetzen. Horren, zer dukatzen zaizu. Badakizu zer egin behar duzu. Eta utzi, badakizu zer egin behar duzu. Bai uste utzi da zaiela, espazio bat, denbora bat, eta ere, beraien gauzat egiten joateko. Ez zuen ritmora, batzutan, asarretu egiten gara, batzutan da, askatelako ritmo kaligene batzuk, egina da. Igual ordua, baitzu lasu zabitza, baina, egira, behatzitarretan oikeratu behar duzu, eta begira, elmo zabitza, seki kontuaren behar duzu denbora. Hori bai, begirarazi, observatu. Pentsatzea zer da? Pentsatzea da, izan den, galderak egitea, baina, galderak egitea eta baita ere da observatu egin behar dugu, bestela zertaz pentsatu behar dugu. Observatu, pentsatu, observatu dugun hori, eta gero egin edo ez egin. Hori izango litzateke, pentsateko prozesua. Pauso hauek ematen ditugu, kontumatu gabe batzutan, baina, observatzea batzutan, zaila egiten zaigu observatzea. Konturatzen zarete, txikiak, umeak, kontura observatzen duten, eta gira, orain igual ja, jabilentan ja ez barazki dira ez begiratzen hain beste amaren eta aitaren aurpegira. Baina beti dukiko du garantzia. Guk ezketa gudenean, umeak zer egiten dute, begiratu egiten gaituen, observatu egiten dute. Eta gainera, horrek ez da zaila ez zerbait esaten, hortaz,
kezkantea sortzen zaie. Hemen zer gertatzen da. Claro, ezin dutelako ulertu. Hitza jarri behar zaie. Hor, bestela, hitza faltatzen da, ez du ulertzen, ez dauka esan nahirik egoera horrek. Orduan, hitza, egoera horretan badait zerbait gertatzen ezai lanean eta balimanago, triste edo kezkatuta. Claro, umeak ez badiko zu esaten, bueno, ez zer ikusi zurekin, nire gauza dira, laniko arazo badakat, eta orduan horrela petrala nago, baina honegatik da, ez da, zurekin, baina ezin dut normal egon zurekin, askoak eskatzen aulako lanak. Hori esaten baduzu, umea, lasaitu dingo da. Bestela, hasiko da, pensatzen, ez naute maite, azarre dago nereki, ni ez nahi txintxoa, edo banandu dingo dira nere gurasoak. Horrelako, beti horrelako, fantasmak eukitzen ditunean. Orduan, gauzak garbi izan zaie. Hiltzen, gogorra izan arren, hobe da, egia esatea. Gezurra da, oso galdegarria da, gezurrakin, niretzea begira. Lehen Jokerrek pelikula hortan, gezurretan ibiltzen da, eta azkenean, psikotiko bat ibiltzen da. Osintza, zergatik? Nazte borrazte badakalako, ez duelako ez zer ulertzen, ez duelako ez dakit nordain, ez dakit nondik datorren, eta gero, bere amak ere erabiltzen zuen, bere itzatunean, ez zen pertsona bat lagundu egin behar zitzaiona handitzen, baizik eta bere itzatu erabiltzen zuen. Une hori txikitatik eta ez zena bat ikusten bai ardua, nola, pilonek, zen, nola ama bainatzen zuen. Orduan hor zegoen, paperen aldaketa bat, ez. Rosin, komitxo, egia da. Gurasoak sartzen zaizkegunean, batzutan, gauza egin tokatzen zaizkeguna. Baina, zugabantik ez pensatzen dut ez zaretela horrean bitxi, baina zin importantea den, gurasoen asuntoa etortzen denean, kudeatzea, gurasoen zaintza, baina ez hipotekatzea gure bizitza. Hau, oso importantea da. Eta baita ere, umekin. Umeak, gaizki dautzan, batzutan, igual, nahiko betren dabiltza eskola. Eta orduan, aztekara, antenin lanak egiten, etxean. Hau, egin duzu bine lan egin, ez dakit zer horrela. Gu guraso bera. Ez gara, handeliko balimo zara, haber nola kudeatzen duzun asuntorik, baina bestela, laguntza eskolako laguntza behar badu, hobe da, beste norbait, kanpoko norbait jartzea ongi horri. Eta zu, izatea beti ama eta izan eta aita. Ez da, hobe da, ez nahaztea funziorik. Bestela, unea, claro, nora joango da, gaizke baldin badago, nora joango da, babesan bila, nora. Lorekin hitzen du, berari kezkatzen digon hortaz. Orduan hori oso importantea da, ere iztea. Ikusten duzu ez, txikitan eta gero onditan ere, oinarri basiko batzuk daude. Tituloa, nola lagundu momentu honetan. Begira, kanpoko aldaketan, teknologiarekin. Izugarria datu. Nik esaten dut, ni naiz analfabetatu dela teknologia munduan. Baina barruko munduan, beste ritmo bat daukatazu. Eta orduan, barruko ritmoa eta kanpokoa ez du ezer ikusirik. Guri aldatzea barrutik izugarri kostatzen zen. Eta azkagulako, irutze zaigulako, gaudela ez dakizen, eta aldatzea, eta ez dugu, nahiko nuk aldatu, dozenik aldatzen da. Kosta egiten zaigu. Enkambio, teknologia bat izu, eta gauza batzuk entzun ditut irratia, betera, sakit nahi duten henik jarraitu, hori ere, esango ez. Orduan, gogorra badirudi, gero, nik esaten dute, beti prozeso historikotan dago tesis, antitesis eta sintesis, ez?
hor dago beti, ez? Etortzen da, eta gero beste korriente bat horren kontra. Eta gero, izaten da, hau eta hau, eta gero beste zerbait gertatzen da. Hori ere, nik uste horrek laguntzen digula itxaropena eukitzen. Baita ere, lehen aipatu dizuet, ez importantea den itxaropenaz sortzea honengan. Claro, nik esaten badiot nire uneari, zer dator, ez dakit, zer gertatuko da mundu hontan. Claro, zer egiten ari naiz. Ume honi, esango dugu, zer da mundu, ekarri gaute mundu entara, eta harako egoera batean, bizitu behar dut. Eta orduan, igual, esaten dute, aurra de suizidioak ez, esaten dute, itxaropena ez badugu zaintzen, eta guk ez badugu bizitza itxaropenakin, hori ez diogu gure honei transmitituko. Eta orduan, berak igual esaten du nire zaroan, nire zaroan alko tetrala dira batzutan, dena kuestionatzen duzu, txikitan landu ez dituzuna, edo elaboratu ez dituzuna, elemento batzuk gero ateratzen dira, bestaldetekan esaten da dela la segunda oportunidad, gauza konpontzeko eta mineratzeko, baina gogorra da. Eta batzuk ez dira gai izaten, hori gainditzeko, eta orduan esaten dute, ala porra, banoa. Hori hor gertatzen da. Gero, horrekin lotuta, eta bezai beste ideia bat, claro, guantzu esan dizuet, guk ez badugu bizitza, itxaropena ez. Hori, transmititu egiten dago. Orduan, ze importantea dugu, nola ikasten dugu funtzionatzen mundu honetan. Gurasoak dira ereduak. Gurasoak ikusiz, nola kudeatzen dituen egoerak, umeak hori barneratuko du. Eta horrekin joango da mundura, eta konpontzen joango da bere datorkion mundu hori. Eskola, arazo berbaren badauka, oso desberdina da. Guri ikusi badegute, arazo bat hau daukart, eta guazten pentsatzea, nola egingo dezu. Zer egin dezaket daukadan honekin da, saiatzen gara konpontzen, ume horrek, baita ere horrela jarriko da. En cambio, otsua dugu umea, zerbait balimak duzu, handeri nahi izan, edo bestela etxean izan. Zuek, claro, ezakit, zuek gure denbora bilpin, ezakit, gure denbora, gure esakit ziren enteratzen guri gertatzen zitzaigun, eta ni por el forro. Txikiak ginen ere, eskolako arazoak horrela konpontzen zik, eta gero, hori zen, gehiagizkoak, beste momentu bat egin. Eta begira, eta en cambio, orain, beste gizarte mota batean zaudete, zuentzat meak oso importantea dira, zuen erabakia da. Eta orduan, erabaki bat hartzen duzunean, hemen ere zaudete, orduan, interesatuta zaudete, aber zer, nola zaindu beharko genituzken gure gumeak, ez? Orduan, kezka bat badaukazue, gure denboran, horrelako kezkarik izaten, meak etortzen ziren mundura, takitxu, eta esatezekin poda. Baina, bala ere, gauza asko ikasten genitun gurasoen handik. Eta nire jau asko gustatzen zen, ondaz ez pentsa, hain denbora, beste denbora konturatu nahi zela. Eta herenzia, zenbat gauza, eta ikusko duzu ez, joak, eramak erabiltzen duen espresio bat, ez? Hori da, gure gurasoen gandik jasotzen dugun herenzia, eta konturatu gabe, ez da nola sartzen den, baina barneratu egiten zaigu, eta gauza pila, gure amak edo aitak esaten zizkiguna, gure umei esaten diego. Eta hori, niretzat oso interesantea da. Egina da, momentu batean, gurasoen gandik urruntzeko, ezagatu egin behar duzu, gurasoen gandik datorkizun hori, separatzeko, hori beharrezkoa da.
denak egin dugu, etxetik alde egin, eta horrela. Baina, gero, konturatzen zara, umeak izaterako bielin bat, nola, jaso duzun hori, nola ateratzen zaiz. Hau, niri izugarri gustatzen zaiz, ez? Zure etxean modu batean funtzionatu dute, konturatzen zara zure antzeko parekido funtzionatzen duzula zure umek. Eta hau da, gurasoengandik jaso dugun herentzia. Eta onartzen dugunean, zer jaso dugun gure gurasoengandik, azten gara gurasoak beste modu batean bizitzen eta gainera eskertzen. Bestela beti gurasoak bagirudi, dena eman behar dutela. Egia da, gurasoen maitasuna dela unidirezionala. Guk eman behar dugu eta ezin dugu itxoeri gure umeak itzuliko dute. Ez. Unidirezionala. Eta niri gustatzen zait baita ere. Eta ume hauek gurasoak izaten direnean, ume hauek emango die bere umei. Ez dakit, adivina quién viene esta noche, pelikula bai. Niri izugarri gustatu zitzaida, ez? Sinopazioak, nola, beltza da, sinopazio, eta liatzen da, eta entzergaia bezala hartzen du emakume zuri bat. Eta arkezten miturian gurasoak, sinopazioaren gurasoak etortzen dira, eta ikusten duten neska txuria eta gurasoak txuria, eta zerten dute, zer egin digun zen honek. Eta orduan esaten dio eta guk mediku zara ikasizu, nik eman dizu mediku ikasketa horiek, lan eginez barrendero bezala, eta beste, zenek esaten dio. Zuk egin zenuen, egin behar zen ona. Zure responsabilidadea zen. Eta nerea, nik umeak balima bazkat, nerea izango da, nire umeik, mantzia behar duten formazioa eta behar duten munduetan bizitzeko hori. Niri izugarri gustatu zitzaia, eta pelikula baskotikoa da, baina gauza batzuk, bai irakurtzerakoan eta bai pelikuletan ikusterakoan, grabatutak editzen zaizkizu. Zuretzat zentzudunak diren horiek, zureak egiten dituz. Eta hori niretzat oso importantea da. Hora ikasi dezakegu, novela batetik, serie batetik, pelikula batetik, nola laguntzen digun batzutan, pentsatu ez ditugun gauzaiek, pensatzen, eta beste mundu batean kudeatzen egoerak. Ze importantea den, irikita egotean, bestela lana zer, eta ez baditugu momentuak guk, pixka bat elikatzeko novelarekin edo, zerbaitekin, azkenean, batzutan esaten dugu, utxa sentitzen naiz. Eta zer behar duz, ez sentitzeko horrela. Nik esaten dut, umeak asko xurratzen gaituen. Nik esaten, madre mia, por favor, jota, gauetan hori iristen zarete, oira. Jesu Kristo. Ez? Hori, claro, momentu horietan, ze importantea den, zerbaitekin, bikotearen harremanan oso importantea da momentu horietan. Eta gurasoak erretiratu badira, elkarrekin erotiko eta indarra emateko bate beste. Eta baita ere gero bakoitzak egin behar dituen baztun elementoak ez. Izan diteke la pelikula, edo izan diteke novela bat, edo gara. Claro, horrein ikusten, jaten naiz kaletik observatzen, eta esaten madre mia, momentu horiek. Joder, ez dakizu. Egin bat molestatzen ditena da, ziletan dihoazen umeak, ama edo aita hori hartu. Zaten dut, eta non dago honen disponibilidadea. Ez dago? Ez dago? Eta esan badet, maitatzea dela, aurrenek urratza dela disponibilidadea, hor binetik, ez hori modu bat, asko maite dut bazakin hola. Ez badiozu eskaintzen disponibilidadea, aurreneko urratza, ez duzu betetzen. Ez badiozu eskaintzen disponibilidadea, entzutea, ez dut uste egingo duzunik. Eta horrela, beste guztiak ez, errespetoa. Beste elemento bat oso importantea dena, errespetoa. Zaten dugu, meak ez dit errespetatzen. Eta zer bera, eta guazen pentsatzen. Eskonera tratatzen duzu zurenean.
edo ze gauza esaten diot, eta zuk ere zen gauza esaten badiozu, ni goatzen ez, ortopedia, eskolan lanean egiten nintzenean, argituta genditu nintzen, aita batek, bere senari, deitu ziola. Aurreneko aldeaz, ikitzorie, entzuten nuen, bere ingurunean, ezen horrela bitza erabiltzen. Gilipollas, beraki! Nire betu egitzen, pistoja. Zano, joe. Eta, klaro, ume horrek, gero, erabiltzen zuen hitzori, eta baita ere, zukate erikitzen aldo zume bati horrelako gauza batekin, ume horrek zuri horrelako zerbait esan gizu, ez pentsatu, nik esan dio zaietela, eta berak emedi ez, hori zer da, ez, berak ere esan dezake, edo erabili dezake hitzori. Bere kontra edo, orduan ez kontuz nire behar dugun, esaten ditugun gauza. Pentsatu, ez dut aipatu, gorrotuaren, pentsatu, nahi duguna pentsatu dezakegu. Hemendikan, ateratzen zailunekin, adi. Hau da importantena. Pentsatu, edo zen erokeri pentsatu dezakegu. Eta sentitu, batzutan, amorrazio izorrizkoa, eta gainera pentsatzen doz, motikau, begetu gora, botako nuke. Horrelako, gauzak, gertatik ez. Baina, ez izut horregatik. Importantena da, egora haietan ez izutzea. Hartu, zuk hau sentitu duzu. Eta sentitzen duzun horrekin, sentitzen duzunak sentitu egiten duzu. Baina, importantena da, gero zer egiten duzun horrekin. Nik, bat akabatzeko gogoa bali mankat ezin da joan eta poan. Ez, pentsatu dezake, sentitu dezake, pentsatu dezake, baina ezin, bete egin. Hortarako lege bat dago, eta lege hori errespetatu behar dut, beste errespetatu behar dut. Eta, klaro, nik agian gogorra da ez, baina esaten, nik asko maite dut, eta zarra egon arren, maite dut nire umeak baizeak eta. Momentu hortan, gorrotatu egiten da umea, lo sinto. Gero, esan dio zaiaku ume bati, da, momentu honetan oso sarri nago zurekin, eta utzi zaidaz, pasako zait. Eta gero maiteko zaitut, baina momentu honetan ez nago zuretzat. Hori hitza esan dio zaiaku, eta ordenatu, badaki, berak ere, eta hori errepikatzen bada esperientzia bezala, badaki, nire ama, oso azarra dago nirekin, baina badaki, amendikana gutxira berriro adizkibatuko dela, eta itzen go degula ontaz. Hori da importantena. Igual bikote bat egoliteke, hiru egun azarre, batzutan ez da egokia, nik uste hitza dela importantena, maigainean, esan dugu arazoa dagoenean, jarri maigainean, eta aztertu eta bestela, bikotearekin ez gertatzen da komunikazio asuntoa. Ez bada komunikatzen, harreman hori, ez da azkenean hautsi egingo da. Horregatik, komunikazioa zerbaitek molestatzen baduzu. Bai ume egiten duen hori, edo bikoteak egiten duzun hori, esan duen da, molestatu egin horrek. Hitza jarri. Eta ikusten badugu, orain da, mugeta noa ez, ikusten badugu pertsona horrek mugan guk, ni momentu eta ikusten dut gizakia, hori ez, aspaldietik, inbasoreak edara. Azten gara, beste bizitzan, beste gorputzean, beste gizartean sartzen. Eta, orduan, esan, baditu egin naute, eta zuk zer egin duzu horrekin. Zuk zerbait egin behar. Eta harremanetan ere berren gertatzen da. Batzutan, baditu egiten dugu bestearen bizitza. Baina zer, muga jarri beharko ditu. Edo esan, ez dizu permititzen hori, edo molestatu egiten dit, edo, hemen, ordenatu akordioeta iritsi behar. Eta honekin ere, berdin, akordioeta iritsi behar da. Horain, bik igual, batzutan, oso importantea da gurasoak giak izan behar dira, ez? Baina muga bajatzerakoan, esaten da, beti ezke mugak, egia da, muga jarri ez ezkion nahi, horrek ordenatu egiten direlako bizitza, eta eutxiak sentitzen direlako. Oso importantea da. Baina mugak, ez dira
sudurkuntza jartzen zaiten hori, zuk egin behar duzu nik esan dizutelako, edo zuk egin behar duzu nik ama naiz eta zuk egin behar duzu amak esaten duena. Lo siento. Hobetogo argumentatu behar dira. Mugak argumentatu behar dira. Eta baita ere, oso importantea da, pentsatzerakoan, hau eskatzen dit, edo hau ez dakizan. Hau ona da, berarentzat, bai. Ona balin bada, eman egin behar diot. Eta txarra balin bada, ez diot eman behar. Eta esan egin behar zaila, ez dizut emango, hau ez delako, nire ikuspuntutik ez delako ona zuretzat. Kasketa hartzen dula, egin dezala, negarra egin dezala, hor dago, guri momentu hortan tokatzen zaiguna da, kasketa hori edo egoera hori eustea. Orain, hasiko zitzaizki zuen, mobilia eskatzen, zuen umeak. Pentsatu behar duzuen, mobilia ona da biretzat. Pentsatzen bat duzuen, baietz, eman. Eta dirua behin duzuen, eta behin, eman. Baina, pentsatzen bat duzuen ez dela egokia bera egentzat, oraindik. Hori, esan bazaia, bai, zuk nahiko zenuke, bai ikusten zure ikaskideak da baina guk aitatxoketanik edo amaketanik pentsatzen dugu, oraindik ez dela egokia zuretzat, eta guk pentsatu behar dugu zuretzat zer den honean, eta bai, eta esarratuko da, esarratu berdian, no pasa nada. Aguantatu egin behar da. Hori bai, eutxe egin behar da, egoera hau, zerretxa. Guraso bezala, hori tokatzen da. Lo siento. Hortan, lo siento, esan kortan duzue. Naiz, oso horrela dezu, esaten dut, negar egiten gula eta. Baina, beste gauza bat, gertatzen dena da, helbuok, batzotan bizigara opiparamente. Eta kapritxo guztiak egin batzutan, kapritxoak betetzen dira. Eta umeak hori ikusten badute, eta gero beraia esaten bazaien, ez dizut adibidez, egoera arruntak, igual, ostira batean, edo horrela, parken gelditzen zaretela, eta zerbait hartzeko zuela, eta ume bat etortzen da, edo aita, gau nahi dut. Esaten bai duzu ez? Zer nola argumentatzen duzu hori? Zuari zara, garagardo bat hartzen, pintxo bat hartzen, eta zer ideia hartzen ari dira ume hauek? Handiak nahi duten egin dezakete. Engaino guk ez, txikiak, ezin dugu nahi dugu egin, edo ezin dugu eskatu horrelako kapritxo bat. Kapritxoak ez badira betetzen, hau da, pixka bat, lehen esan dutenak lotu da, eredu gerala. Orduan, konsekuenteak izan behar dugula. Guraso, konsekuenteak izan behar dugu, egoera hoetan. Nik hau egiten pentsatzen badut, hau egin behar dut, eta orduan hor koherentzia beretzen. Oso importantea. Eta gero, baita ere, zerbait ere norren, eta azko egizetan, rekirotuta, koherentziarekin. Eitorako zen. Eta gero, claro, zer importantena da, beste komentario bat ere, horrekin lotuta, responsabilidadekin ere da. Almiuntan, baita ere, ez dut eskola joan nahi, ez dakizer, eskola joatea da, rollo. Eta batzutan gurasoak izaten dugu. Neri ere zain gustatzen lanera joatea, baino lanera joan behar dut. Horrekin zer esaten ari gara. Horrekin esaten ari gara, lan egitea dela un rollo. Ikabio, beharrezkoa dugu, baina lanak estrukturatu egiten gaitu, nahi duguna esango dugu, baina estrukturatu egiten gaitu. Eta orduan, eta zer barneratzen ari daune hau? Zertarako ikasi, nire aitak ere edo nire amak ere esaten du, lanera joatea dela un rollo. Total, es un rollo, horrela. Oso, hau egon behar dugu, gauzala da, itzegitea responsabilitateaz. Nire responsabilidadea da, lanera joatea. Eta zurea da, ikastorera joatea. Bakoitzak bere ardurak dauzka. Eta orduan, zurea hori da, eta nire hau da.
Ardurak oso importante dira. Helduak ezin dugu esan, ez da komentario bat, afaria, nik ere afaria eta gozaria prestatu behar dizut, eta ze uste duzu? Hombre, gure bete beharra, esan dugu, fizikoki ere, azaindu behar ditugula, elikatu behar ditugula, hori da, basikoa. Aurreniko gauza, edo zeinak egiten du, behar basikonak dira, otorkono, elikadura, eta higienea. Horiek dira basikoak, eta gero daude, eta beharrezkoak, eustu ez gara garatzen, giza bezala, egin behar duguna da hitza jar. Hitzak humanizatu egiten gaitu eta horrek eta emozioak kontuan hartu. Ez baditugu emozioak kontuan hartzen. Begira, horretan ekorratzen pentsatzen egon ez. Mindura daukagunean zer egiten dugu kantatu. Badimagoaz, jonpetan daudela eta astanara kantatzen. Edo ume batekin badimagoaz zer egiten dugu umearekin hitzekin. Zergin berari, eta nioi batean adiberaz balimagoaz, eta umea, mutoprez balimadekoa, zer egiten dugu, ume bati eta heldu bati, hitzegin, eta hitzegiten joaten gara, eta ja, beste mundu batean sartzen dugu, eta hori umean basaitu egiten da. Hori gertatzen zaigu, norberari, eta baita ere, umei, hori da, izakiari gertatzen zaigun zerbait. Zer gorrotoa epatu dut, etxipena. Lehen esan dut, itxaropena zer importantea. Baina gertatzeke, gure jarreraekin eta esaten ditugun gazekin, etxipena garatzen ari gara. Eta zer da etxipena? Nola garatzen dugu mundu ume bat egiterakoa. Ez duzu ezer balio, dena gaizki egiten duzu, ez dakiz zer, ez zer inora joango, ez bat duzu ikasten handitan ez zer izango, hori da. Eta ondorio hau asko erantzen badago, ondorio txarrak euki ditzak. Horrelako gauzekin kontuz dira. Zer? Eta nola zaten dugu ume batik gauza, hori da. Tonoa. Nik uste tonoa, erabiltzen dugun tonoa nik batzutan, zaten dut, ateratzen zaigunean, el tono hitleriano. Zer da, hori? Eta, nire horrekin hueltak jaso. Guk hori jaso dugu, aita zen, etxean agintzen zuna, begirara batek zen, eta bera esaten zuna egin hartzen. Eta baina zuek ja, agian zure gurasoak horrela funtzionatu dute zuekin, baina zuek ja ezin du zer horrela funtzionatu. Gizartea aldatu egin da. Eta baina zuen lehen funtzionamentu hitlerian hori oinarrituta zegoen, oinarrituta zegoen genuen diktadurarekin. Frankok, zer egitezu? Aquí mando yo, vosotros no pensáis. Zuek egin behar duzuen nik esaten dutena, eta kito eta norbaitek esaten badu. Neri, gustatzen ez aizten. Zerbait punpan edo betartzea. Orduan, guk hori jaso dugu, eta gure esoak baimen hori zaukaten, inkonstienteki, baina baimen hori zaukaten horrela funtzionatzeko. Patriarkado, nik lotu dut baita ere sistemarekin. Eta orain daukagu nazio demokrazia. Eta ez zer gertatzen ari zaigu. Oraindik ez dakigula nola kudeatu. Nik esan dutenean lehen, egoerak aldatzeko behar dela pentsamentua, diskusioa, desakordioak, eta, claro, hori ez da, denbora, hori ez da erabiltzen, kusten dugu, momentu enten ere zer gertatzen ari denez, gizartean. Zergatik, ez delako jartzen, hortarako, guazen isilitza eta guazen pentsatzea. Guazen eta denbora bat behar dugu. Hau, ez da baiatzeko. Ez galde aduz, guazen, adostasun bat dela iristen gara, zertatan,
negoziatu egin behar da, eta familian ere negoziatu egin behar da. Sistema horrek markatu egiten gaitu. Baina, klaro, nola ben, hain nastua, gure etxetan ere nahiko nastua dago. Orduan, nire horrek pentsarak zin, ze lotura dagoen, barruko, nola kudeatzen ditugu gauzak, eta baita ere, kanpotik zer jasotzen dugu. Orduan, denbora guztian egon behar dugu, hori kudeatzen. Nire barrukoa, nire sentimentuak, nire amorrazioak, gehi kanpotik jasotzen detena. Orduan, denbora guztian kudeatzen egon behar dugu. Ez da, nik egiten dut horrelatak itxo, ez gizartea ere kontuen egartu behar dugu, saiatu den behar, saiatu ez dago profesiorik, saiatu den behar dugu, eta egora horiek irabazin duna dute harremana. Bestela, ala usten dugala porra, bera niri, berrezitan egin asuntoa, izan zebertatu gara, motu menera, baina niri profesoa gustatzen zain. Begira zelako tirabirak dazkaten. Baten dira, Bruselasera antzeren, gero bat parlamentora gero zen, denbora pila daramaten, eta oraindik ez dute, ez dakit zebertatu gara, baina aurra biltza ez, niri profesori asko gustatzen ari zen, profesoa, ez dakit zebertatu gara, nirea, baina profesoa bai, eta hori ekarbezakegu ere etxera. Zerbait gertatzen zaigunean, guazen pentsatzen, denbora bat behar dugu. Eta ez pentsatu hitz egin da bere ala gauza konponduko direla. Ez, hitz egin da. Hitz egin da eta denbora bat behar da, eta akordi batzutan iritsi da, eta batzutan ez gara iritsiko eta berriro hitz egin eta horrela. Beste elementu bat ere gertatzen dena da zuen adinek, zuen honek igual hasten direla baita ere etxeko norbait galtzen, etxeko norbait esan nahi dut. Baita ere, bizitza horrela da, galerak egotzen dira, beste batzutan separazioak, beste batzutan, hor gauden momentu enten. Eta orduan, importantena da, denbora guztian, nola kudeatzen ditugun gauzaiek gurasoak. Norbait izan denean, batzutan, esaten dugu, ez dugu izan esango, ez diogu sufrimentu hori sentiaraziko. Bestela gehiagik sufrituko. Eta ez da ez esaten. Eta persona hori desagertu egiten da. Eta orduan, umeak joaten da, du lertzen. Orduan, ze importantea den, egia gogorra izanaren, hitza jarri behar da. Bestela, beste pelikula bat, beste bertan ikusi detena baita ere izan da, Alves Jomio, txinatarra. Gandu egiten dute esate bat, egintako zortzik ederatzen urteko bat, eta ez da hitz egiten. Eta bi familia ziren, separatu egiten dira, eta lagun honek, ez gurasoak galtzen dut nabezkera, lagun honek, horrekin badu demora guztia, bueltaka. Nik izan nintzen, bakizue, Txinan, 76an zortzen, aterazen lega bat esan ez, bikote bakoitzak zeme nume bat bakarrik eukiz ezakera. Orduan bat bazakaten eta haurzen egitu zen Andrea. Orduan tapatu egiten du, eta orduan bere lagun horrek esaten du. Enteratzen denean, zerretik ez dira, esan, zu badakizu, ezin duzula bigarren gume auki. Eta gainera, nik tapak estaritzen hori zutari, niri enpresatik botako naute eta eta azak ezabek izan. Orduan laguntzen dio abortatzen. Eta orduan, emakume horrek, bere aurreneko umean, galtzen dunean, eta gainera izan dunean, aurren ditu, gelditzen nahi zuarizko kulparik. Eta ezin du, eta azkenean, minbizi bat egiten. Eta etortzen dira berriro, beste herri batean joaten dira bizitzea hauek, eta etortzen da, eta esaten dio, jaintzen, nintzen zegoen, eta esaten larri da bago. Horren, euki dezakez, dirua daukagun, eta horren, euki dezakezu une hori, garria zarra zen,
Ze kulpa zeukan emakume honek hori esan zionean, ez? Bera, errudru sentitzen zen egin zunak. Eta baita ere, semea, honen semea, berak esan ziolako, kobarrik gabe alago eta horrela eta itxorin zen, hau. Orduan, horrekin bizitu zen neura ostean. Eta orduan, esaten die, zuekin hitz egin nahi, gurasoekin. Eta orduan, jaten da hitz egitea, eta esaten die, izan dela, zuaitz bat bizan. Pentsatzen zutela denak, ez bazen hitz egiten, aztu egingo zela. Nioiz ez dela aztu. Alderantziz, zuaitz hori, haunditzen jantzitzaiola bere buruan, bere barruan, eta ezin zula ja jasan alako zama. Eta orduan, barkamen eskatu ziren, eta esplikatu ziren, nola izan zen prozesu guztia. Guraso hauek, lasaitu egin ziren, eta ikusi bat zen ze aurpegia ez. Abioian zigazten denean pitxinera, hauek ikustea, esaten turbulentzia batzuk izan ziren, eta Andreak esaten dio horrela hartuta. Oye, todavía tenemos miedo para morirnos. Eta hila zeuden, psikikoki hila zeuden. Aurpegi batzuk, izin barre bat ez zuten, impresionantea zen. Eta ala ere, gertatzen direnean gauza hauek, egon zaitezke, nik badauka lagun bat esaten duela, ez daukat indarra hiltzeko eta ez bizitzeko. Horrelako egora batean, dago, eta hori esaten, ez daukat indarra bizitzeko eta ez hiltzeko. Claro, gogora, momentu gogora dira, eta bizitzan ere gertauza hori gertatzen zaizkigu. Orduan da importantea den hitz egitea, eta hitzarekin gauza horiek arintzak jaten zaizkigu. Bestela, ez da bitxu hitz egiten, etxean bikotearekin, hori barra dutzen zaizula, eta azkenean, ez da duzu ondo kudeatzen, ezin benean zerbait eutxi, mentalki, gorputzaren bidez ateratzen da. Eta, gaixotasunak etortzen dira. Bakizu esikosunatik eta horrela, biziak baita ere ulertzen dira hortikan, ez? Lotzen da, ekadurarekin, baita ere, nola kudeatzen ditugu gure egoeran emozionalak. Orduan, ze importantea da jartzea barrura begiratuz, nik zer sentitzen dut momentu da. Eta saiatu hori ulertzen, sentitzen dugun hori. Eta konpartitzea, bikotearekin, konpartitzea hori. Zerbait, konfusioa gentziren dut, bizkat horrela, eta nik uste gehazta. Gainera, pasarela, horrein zuen momentua da, abertzer, pensarazi dizuen, nik esan ditut gauza hauek, ze gauza dauzkazuen zuen buruan, edo zuen egorataz nahi baduzuen, itzegin edo zuen honetaz, nik entzule, saiatuko ez entzuten eta ulertzen. Iazten nahi zenean itxegiten, kosta egiten zaita egitzea, bildurren okera zaten, gelditzen nahi zitzikale, baina gero jartzen nahi zitzikako, kosta egiten zaita. Bai? Horra hasieran zan dizu, lehenengo gurasoak behar dutena da bere haurtzaro ahaztu. Utzi. Haurtzaro utzi. Ni ez da egunerokoan, baina bai askotan gogorarazten dit nire aurrekin bizitzen dutenarekin beraiek gogorarazten dit nire haurtzarora eta momentu konkretu batzutan sentitzen dunarekin lotzen dute. Oso interesantea da hori. Baita ere, baina desberdina da. Gauza da hor egotea, nire haurtzaroak eta hor denbora guztiona. Baina zuk esaten duzuna da, ebokatu egiten dizula, umearekin harremantzerakoan ebokatzen dizula zure haurtzaroa. Hori, oso importantea da, denbora guztian egon behar begulako. Haruntz begira eta oraina.
egon guztien hor gabiltza. Ez gara oraina bakarrik. Gu nola egin gara, gure bizitzaren zehar egiten joan gara. Eta zuen umeak ere hori da, ez poliki-poliki joango dira egiten. Horregatik, kapazitatea espera oso importante da, batzuk nahi dute ja handiak izan. Ez, poliki-poliki egingo zara handia. Handitzen zoaz, baina zara handia, adina hauetan, handia zara, ez, presenta. Handitzen zoaz, poliki-poliki handitzen joango zara. Baina interesantea da, eta gainera, baliagarria egiten bat zaizu, nik momentu txikia nintzenean, adina hau nankenean, zer sentitzen nuen, nola sentitzen dut. Eta horrek laguntzen dizu zure umeak ulertzeko. Hori interesantea da. Zu ere, zu umeak izan zera, bakitu zu badakizu. Hortan ez gara inbeste aldatu, ikusten duzu, zu bizitzen zen dituen borzak eta zure umeak bizitzen dituna, entzeko parezido direla. Horregatik, oso importantea da. Nik askotan izaten, gurasoekin lan egitek erakoan, jarri zaitez bere adina, zu nolako adin hortan, adin hori zen hundian. Eta horrek, eramaten zaitu beste modu batean bihurtza gauza. Oso importantea da. Bai, aztu ez egot, batzutan, berman, pelikula guztiak dira, bera zarotaz. Horrek goten da, nazte ez, bai, hori hor dago, hori zuk bizitu duzu, baina orain hemen zaude. Eta orain da, zure ardura da, oraina. Baina beti kontramentu da, zer ikasi duzu zure bizitzaren zera. Ikasi behar dugu esperientziatik, aprender per esperientzia. Eta hori zer da? Hori da, sentitzen dugun hori, hartu, aztertu, eta zerbait gaiztia ateraz bazaigu edo horrela, pentsatu zerratik ateraz zaigu gaizti, eta zer handatu behar dugu, umeiki, adinez. Adin nontan, eskolako gauzkia zaintzen hasten dira, ez? Baina, hirugarrena, asaltan ditxamara da, laugarrena, gabuz, bosgarrena. Eta, klaro, horre ez badiogu laguntzen, lantzen, azterketa badakazu, bai, nota txarrakete da dituz. Eta, erritzen egiten badigu, zer lortu dugu nekin, gure amorrazioa ateratzea, punto. Baina, nola laguntu dira zaitugu, hori, jabetzen hortaz. Aurrenko gauza, zupozik zaude, egin duzun azterketarekin, edo notanekin. Esango dugu, edo ez. Zezko balen da, eta zer iruditzen zaizu zaudela kontentua atera duzunarekin. Ez dutela ikasi, orduan zer egin beharko zenuke. Ikasi, badakizu zer egin behar duzu, ikasi. Besteik ez. Orduan, lasaitasun hori bali baka, ume batek, ez ditu notak horreko, ez ditu ez, zango beste batzutan, zuek ikus baduzu lan egin dula, hori ez dimaritu esfortzua. Saiatu zara, batzutan saiatu arren, batzutan ez ditugu lortzen, ditugu emaitzak. Importantea da, jarraitzea. Eta igual, zuko nian ikasi duzu, eta igual, pixka gehiago beharko duzu, baina hori da ikasten jauten da, ez da arrentu hori notik. Importantena da, zuk saiatu zara, esfortzo bat egin duzula, eta hori azpimarratu gindana. Esfortzoekin itxaropenak edezake ume batek. Esfortzoekin gauzak lortzen dira, eta gero dakigu, ez badugu esfortzo bat egiten, ez ditugula gauzak lortzen, baina esfortzo bat egiten badugu, jaten gara la gauzak lortzen bizitzan, eta lakak, zer edo ikasketak edo, ez badugu, eta ikasketetan, ze importantea den, ume batek ez baduka, tolerancia a la frustración, capacidades para el esfuerzo, ezingo du aguantatu nire ikustentu dunekin unibertsitatearen martxa. Zergatik? Zer gertatzen zaigu fakultatean? Batzutan, gaizke ateratzen zaitugula, batzutan lan egin arren, gaizke. Ez badugu, eta gaizke ateratzen zaigunean, ez badugu gaitasunik itxuriteko, hortikan altxa, eta pentsatuko zergatik ez. Eta ez badut pazientzirik jarraitzeko, batzuk abandonatu egiten dute.
Claro, hor dago kakoa. Nik gaitasuna bari bakatzen itxuliteko eta esateko bat ezketa ez baina nik hori nahi dut eta jarraitu dugu dut. Lortuko duzu. Eta, claro, lan egin ez dago beste. Batzuk badaude oso bizkorrak direnak eta eskolan igual moldatzen dira klasean ematen dira gauza horiek. Baina iristen da momentu bat hori bakarrik ez dela balio. Lan egin behar dira. Eta ez bat zaude okiuta, lan egiten fakultatean nik uste zaitasunak eukiko duz. Orduan, ze importantea da lan disciplina de trabajo de lantzen joatea. Esaten danean, eskolako txikolanak. Nik uste helburu nagusina dela disciplina de trabajo lantzen joatea. Baina, poliki-poliki, ez da poliki-poliki. Baina, minutu, gero, ez, kursez kurso. Nik uste dut importantea da, eta horretako egoretan ere, joan zaitezu zure hartzarora, eta esan nik, halako egoretan nola sentitzen ez. Nire umea, ordea agian sentitzen dela. Ulertzen. Bai, nik aizki sentitzen ditzen, sustenditzen nuenean. Eta, bueno, zuke kontatu zure esperientzia eta gero zer egin zenuen. Nik uste hori oso importantea dela. Zuk aipatu duzu, garai berria betorri zaizkigu, gauzak aldatu dira asko bat-batean, eta badago teknologien berrien gai hori ez, bat-batean gure bizitzaetan murgildu dira teknologia berriak eta osorritu gaituzte. Eta nik ikusten bai ikastetxetan eta bai familietan etxetan dauzkagula gai batzuk oso berriak dianak eta nik ikusten dut askotan ez dakizkiguna nola kudeatu eta gestionatu eta bat da hori Googleen edozein lekutan, telefonoetan edozein lekutan oso iristen dira gure aurrengana beraien adinako desegokiak dian irudi asko bortitzak dialako errealitatetikan oso urrun dagoen porno irudiak eta hori nola erakutsi gure seme-alaberi eta gure ikastolan ikasleri hori horrekin bizitzen, baina nola erakutsi ondo kudeatzen hori. Bera, nik uste importantena dela berriro hitz egitea. Horrean sumatzen baduzuenek, horreko goza, ez egitekei. Eta aldetzen hasi. Eta nola sentitzen zara hori ikosterakoan. Horreneko goza nola sentitzen zara. Eta zer dela eta zertaz nahi duzu hitz egin. Agian, eske, igual, nola etxean, igual ez den hitz egiten, sexualitateetaz, igual, horrelako bidea hartu behar du, helduen mundua, helduen mundua nolako da. Poder ekonomiko eta poder sexual. Nahi duten egin dezakete gurasoak, edo gizarteak. Eta gero, telebistan ere agertzen dira, eduk agertzen dira, oso sexualizatua dago gizartean. Orduan, beraien kuriositatea aukide dezakete. Horregatik oso importantea da hitz egitea. Eta ez egiterik egin, ez benzamin, bazen hitz egitea. Zer, aurreneko gozak nola sentitu zara hau ikusterakoan. Eta zer lagungarria egiten zaizu, zertaz nahi dut jozenuke, zer nahiko zenuke erraki. Eta hitzaren bidez, urbildu zaitezketen bantz. Batzutan, etxean normalki hitz egiten bada, ez dute begiratzen gauzaiek. Baina ez bada hitz egiten berriro goaz, ez bada hitz egiten, umeak kuriositatea dakate. Eta hori, gainera, hitz egiterakoan, menduak ere nola hitz egiten dugu batzutan. Eta umeak entzun egiten digute. Elkartzen dira gizo batzuk edo emakume batzuk, eta zertaz hitz egiten batzutan. Chica, de follamen y de no sé qué, no sé cuántos. Orduan, entzuten ari izkigute gauza hauek, gure honek, nola, bere esaten dute, zer da hori.
Eta nola ez ziren ausartzen, hori kaltetzea, beraiek hartutzen dute bidea, pelikula batean ere ikusten zen. Esto es Dios, lo sabe todo. Eta hau zertzen, el móvil. Hori, libero dos veces. Oso, esan, qué bueno es esto. Esto es Dios, lo sabe todo. Eta egia da, umeak eta benok ez. Ez zerbait ezakigunean, espera, eta begiratzen dute, eta begira, datoa. Berean da, la capacidad de espera apurtzen ari da, horregatik Googleek berara erantzuna ematen digulako. Eta, kamiolen, esaten dugu, ez dakit, etxera baterakoan konsultatu egingo dut. Eta liburuetan begiratzen genuen. Eta hori prozeso bat da, kamiolen, hemen dago. Orduan, claro, zer momentu zaila denez, alde batean beharrezkoa da, capacidad de espera ukitzea, bizitzeko, eta bestaldetik dena daukagu, ja, eta umeak ere, ja, eta guk ere, ja, nahi dugu dena. Eta hori, esaten dut, lanean ere, nesko da lano, atzoko, esaten digute baita ere, ez? Esaten, enpresetan gehien bat, aldan hau atzoko behar zen. Por favor, no emateis. Hori ere, hor dago, ez, gizarte mota daukazue, momentu enten, egia esaten daukazue. Zuek hor zaudet, eta gizarte bortitza dakozu. Oso gaizki tratatu, nire ikusmentutik, oso gaizki tratatu bazaret. Lana, eta lan egin behar da, horrela ez, ez da gizakia kontuan hartzen. Importantea da produkzioa. Eta eta gizakia zer. Horrek zuk ez naute, ez duzu egarra ditzen, fuera, a la rue. Oso gura da, nola kudetzen. Niri alderdi pesimista ateratzen zaite. Gogorra ditzen zaiterako, momentu gogorrak izitzen ari zarete. Saiatu hiltzen dute. Horrela zebe, ez zizutu, horreneko gatzera, ez zizutu. Hartu eta saiatu pentsatzen berarekin hortaz. Eta horreneko gatzera, ez zizutu. Eutxe, egoerari. Horrekora ere, ikastetxetan eta zagupeaiek esaten dute, edo kalian entzuten diez, modan daudela, ez gauza horiek ikuspera. Claro. Ez nahi horretik handala zerbait, orokorrian... Zabalduta dago. Zabalduta eta denen artean ere nubik eta handik eta leku guztitatik handula. Bueno, baina, zure umeak, umeekin egiten baduzu, hori gertatu arren kanpoan, bera, lehen esan dut barrua eta kanpoa, demora guztian hori kudeatu behar dago ez. Eta kanpoa kudeatzen dugu barruan dauzkagu baliabidekin. Orduan, batek itxen, hitz egiten badu, garbi eta argi, ez da afektatuko besteak esaten dutela. Eta sexualitatea, klaro, pornografia. Pornografia ze eredu. Dena ikasten badute, gure nuean. Importantena guraso dira. Gurasoak, harreman egoki bat balima dakate, eragin artean, maitasuna, hori geldituko zaie, bestea da, beste zerbait, benetan geldituko zaiena, izan da gurasoen eredua. Eta beste hori, batzuta, denok nola egitzen dira hor, ni ez nahiz, hasiko, ez dut ikusi nahi, osa sartuko da, beste modu batek sartuko da. Ja, bere baliabek. Hori da, nerelako izan, prozesura debekatu behar da, besteak ari direlako ikusten, debeku hori jarri datezu edo ibiki egin bat zean. Ibiki, itzegin. Informazioa itzegin, pentsatu, informazioa bino, pentsatu. Etortzen bada, gaur ikusi dugu, pardon, nola sentitu zara, zuk zer pentsatzen duzu, ikusten hori egiten bardea. Denok egun gaudenok, eta zuek, eta azkatzen umeak eta nik ebaguzkatenak, nondik asortu dira? Harreman sexual batetik, txikos, eske hortik handatoz. Ordu, hori onartu bat dugu, eta batzutan, badirudi, normala da, baina pornografia desberdina da.
da nola erabiltzen diren gorputzak. Harreman mota, ze harreman mota sortzen den, hor dago kakoa. Harreman pornografiko bat ez da, nire konspuntutuk, ez duzu hartzen beste persona hori pertsona bat bezala. Hartzen duzu objektu bat bezala zure plazerentzat. Eta hori adierazten dute. Eta gero begiko zer ikusten ari garen kanpoan ere, ez? Beste egoera bortitzak, ez? Neskikien da horrela. Egia da, beste aldetikan, hori fomentatzen dela, ez? Zer fomentatzen da gizartean? Gaztetasuna eta edertasuna, eta gero neskauzik horrela doaz. Neskauzik ez, denatotik dago. Baina bai, hori ere adierazten da, eta beste mutilak zer? Mutilak ere, ez guztik, batzuk ere, pesatzen dute hori ez dela gizaki bat, dela jakiteko jakiten bat hori ekilibrio. Ez da? Hori zaintzeko etxeko harremana hori. Ez dela nola jatzen da bat. Ez badauka ezer hartuko du kanpotik. Kanio etxen, hori gauza egiten zen badira, bere baliabideak edukiko ditu. Eta besteak hor daudela, esango dut, edo nazkan dio, nik ez dut ikusi nahi hori. Hori da baitaren erabeak, hasten direnean edaten. Zer, denak edaten eta zu dangabe, zerbait esan bako zegoen. Zerbait, ikin bat edan, horrela. Ez izan erraro dela kuadrilla. Baita ere, kuadrilla hori jan erabeak, ez? Oso gaizki bizitzen dute, desberdina izatea, edo nola bizitu izan dugu, hori, gure dagoran hasi, nik hartzenek, hasi ginean edaten darrela, kafeinak edaten nitu, portzuk nago guztagatko. Horrelako gauza, baina hortarako, nik pasegiten nuen, baina batzutan hori zaila da, eta jende guztia hori dago edaten, batzu hori eskabatzen barera. Baina zaindu zure burua. Hori da importantena. Hori da landu behar dugula. Importantena da, etxean, eta gozera, aurreniko gauza da, nik nire burua zaindu behar dut. Aurreniko responsabilidade hori da, nire burua zaintzea. Denentzat, niretzat, zuentzat, umentzat, zuk zure burua zaindu behar duzu. Bigarren, besteak zaindu behar dituzu. Ez dituzu, ez dut tratatu. Zaindu egin behar. Eta hirugarrena etxean adibidez, etxea ere zaindu egin behar dugu. Ezin dugu nola nahi nili etxeko gauzak. Zaindu egin behar ditugu etxeko gauzak. Ikastolan berdin, ikastolako gauzak zaindu egin behar ditugu. Orduan, hori ere, hori etxean ikasten dugu zerketa. Orduan, hortaz hitz egiten bateko etxean, ume hauek mundureterako dira baliabide horiek. Edo oinarri horiek. Bai. Asko bai izan izatik izan, gure koalizio hori lehetik zaklari esplikatu asko izainin, baina azkenean zerbait esegokian dara mugak hartzen. Mugak bai, eta esan, beida, ez dizu permititzen hori ikustea, hori etxen izan dioza egizu. Pentsatzen dutelako ez dela una zuretzat. Hori nahi, hori esan dioza egizu. Eta gero, beste gauza bat, zigorrak, ez dut aipatu zigorrak. Eta baina zuk bebekoaren esan duzunean, torri zait burura. A ber, zigorrak. Zigorrak zertarako. Zigortzen duzunean ume bat ikusten duzue gero desberdin egiten dula. Edo, berriro berdin egiten du. Berdin egiten badu, horrek ematen digu pista, zigorrari ez dela egokia izan. Begira, hori gara gutxi, ia, bostak inoz, miliarte batzuk, eta horreztiko autobusetan, Einsteinien esati bat agertu zen. Neri izuet atentzia dituzela, eta zen, nahi baduzu emaitza aldatzea, prozesua aldatu behar duzu. Eta horrela, aldatu hori da. Neri atentzia dituzela, zer dira. Hortun, zerbait nahi bat egu aldatu, egiteko modua aldatu behar. Bestela,
bere jarretuko dugu. Orduan, zigorrak, salatu litezke, zuk bat, guk helduoko zigorrak bazkago, jaten bagara karreteratik, eta egunean jartzen badu eta guk jaten bagara, egun da, 30 eta harrapatzen bagaitu, zer egiten digute, izuna, gu badakigu, hori gerta litekela. Eta ala ere, eskuela ditu egiten badugu, gure responsabilidadea da, ordendu egin beharko dugu. Eta hori, eta umekin berdin. Bera, zuek ikusten baduzue, gauza batzuk, ez direla permititzen zuen etxean, esan egin berzaia dira, etxe honetan gauza hauek ez dira permititzen. Eta egiten baduzu, zigorra hau ekako duzu. Zigorra hau, orduan bere badaki, hau, eta harrapatzen badiote, ze zigorra ekako du. Hori bai. Beti zigorrak esan da, aldez aurretik esan dago bat. Hau egiten baduzu, zigorra. Beste lan egin naiz hitz egitekoa, zer gertatu da, pensaraz. Bueno, a ver, nahi ez nago ados, ala, joan zaite zure gara eta pentsatu. Hori, umeak, eta oso zaila da pentsatzea. Orduan hori ez lagundu egin behar diegu pentsatzea. Orduan, nola lagundu pentsatzen, galderak egin ez, horri bazen pentsatzea honaz. Eta orduan, hitz egin eta galdetu. Berak zer daukan buru horta. Pensaraz. Eta gero, zigorra jartzen badira, beti handez horrekin. Bestela, kenduko dizut, ez dakit. Jakin beharko, hau egiten badu, hau kenduko zaila. Baina baita ere, zer badin, batzuk esatzen dute. Ingebete hortan ez duzu makinarik. Madre, por favor. Zigorra, ez? Hori, zorizkoa da, megatentzat. Koherenteak, saidu dugu koherenteak izatea. Eta neurriko, gehien baita ere, erreparazioa. Zerbait egiten badu, eta izarteari edo txikoei zerbait galdegin badie, reparatuko beharko du, eta zerbait ona egin beharko du familiarentzat. Hori ere gustatzen zen, erreparazioa. Horrela baita ere ikasiko duzu. Zau egin duzu, kantzerraga izan da familiarentzat orain, zerbait egin behar duzu, familiarentzat, onaren zerbait. Pentsako hor, ikusten zaituzte. Zerri balea egin zaizuen, batzutan, ideia bat gelditu bat zaizuen, edo zerbait impactatu bat dizuen, nahikoa da. Batzutan, honek beti ezatzen, begira, pina irakurri duen da sui frantzesa, hemen erostina. Eta saldu batekin da bizu ditzen, ez dira ez naiz gogoratzen. Eta gogoratzen ez, hay que resistir porque esto pasará. Hori izan zen, zuarizko esaldia. Hay que resistir porque esto pasará. Eta batzutan egoera zaila bizitzen ditugu, bizitza horrela da. Bizitza ez da erresa, bizitza zaila da. Baina, batzutan horrenako gozak, balima gozkagu behar da, izatu mario gure gurari, resistitu behar dut, hau pasako da, gertatzen da. Bueno, eskerrik asko.